Kaixo lagunok, gaur oso gauza interesgarria aztertuko dugu, elikadura katea. Dena eguzkiarekin hasten da. Eguzkiak argia eta energia ematen dizkigu, berari esker landareak hazi egin daitezke. Landareak ekoizleak dira. Beren elikagaiak eguzkiaren argiarekin egiten dituztelako. Zineztezina, ezta? Orain belarjarleak ezagutuko ditugu. Untzi eta oreinak landare ez elikatzen dira. Haiek kontsumitzaile nagusiak dira, kontsumitzaile primarioak. Begira nola gozatzen duten beren landareekin, baina itxaron gehiago daude. Hemen datoz harrapariak. Azeriek eta ontzek belarjarleak ehiztatzen dituzte elikatzeko. Bigarren mailako kontsumitzaileak dira. Ze zilaragarria eta azkenik deskonposatzaileak ditugu. Onjo, zizare eta bakterioek hostoak deskonposatzen dituzte eta mantenugaiak lurrera eltsutzen dituzte. Horrela dena hasten da berriro. Ikusten duzu nola guztiak egiten duten? Animaliak elkarren artean elikatzen dira kate bat osatuz. Deskonposatzaileak zikloa izten dute, mantenugaiak lurrera itzuliz. Denok gara naturaren parte eta zaindu egin behar dugu. Primeran lagunok orain ezagutzen duzue, elikadura katea, hurrengo abenturaraino!